Usurbildarrak tiraka. Eta behar bada gaur egun edota teleberri ikusteko aukera izango da. Edo bestela, hilaren 25an, meza ondoren ordu erdiko saioa izango du. Aibatzea! Zortzizinta pasan aurre ibazdi batxe 8 minutu pasak, baina ere oso ondo aizaten, oso ondo lasai. Ordu erdia pasa behar da, plazaz, beraz, ez zitio, Aibatzea! Jaun, Harri, aiba, aibatzea! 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 Jogixio, txarra, Harri, aibatzea! Oidek! Harri! Aibatzea! Venga, alitza izaten da. Venga! Venga! Venga, Marti, a ver eso, ¿qué? Venga! Vamos, tú, venga! Venga, Capoa, venga! Hemen trabeza, IS, esaten dute. IS. Bai, egingo dituzte. Hala egin, haindu. Minutura jatu gea, azken minutua. Venga! Azkeneko 15 segundu horiek, heldu, ondo aizeaten da. Bukatu da.
Joseba, ánimo. Txeron atzean. Hori. Ederto soilik. Ederto. Zuzurero, eskantzura. Alde eginda zeukeaz, baina entzak ikurti, Joseba. Egon, Joseba, egon. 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 ¡Apa, Joseba! ¡Apa, Joseba! ¡Libre, libre! Lehenko marka onduta, Usurbildarren hautsita, baina 30 minutu horiek bete egingo ditula esan du, beraz, ikusiko dugu, Txefarri Arreia, 700 pertsonak kilomarrekin, ze marka jartzen duen Joseba Sánchez, Agilden Diarrietan. Esan bezala, hau bukatzen degunean, zeintun egingo dugu, Txomin Alkortaren omenaldia, Txomin gerturatu, Izaskun ere gerturatu. Apa, Joseba. Hau hemen egituko marka. Eta denbora ere bukatu da. Gaiatek jantziko ditu txapela baita ere, Usurbilgo zinegotzia eta Kiroletako zinegotzia. Bakoitzako banaria. Gaitxare, aurrera. Eta nik esan dut, bukatu da